Kaixo, irakasle, froga hau prestatu duzu, eta zuk ez duzu nahi ikasleak aldatzea galderak. Zuk nahi duzu ikasleak betetzea, erantzutea. Dokumentu editagarri batean egiten baduzu, ikasleak nahi badu, ezaba dezake edo alda dezake galderak. Eta zuk hori berak egitea ez duzu nahi. Eta ez bada editagarria dokumentua bakarrik ikusteko berak ezin du erantzun. Konponbidea, bihurtu dokumentua PDF. Nola? Sakatu fitxategia, deskargatu honela, PDF bezala. Aukeratu non, eta gorde. Eta behin PDF-a eginda, bihurtu PDF-a editagarria. Nola? Sartu interneten, ireki pdfescape.com, PDF Escape, eta escritorioko bertsioa dago eta online bertsioa. Normalean eskoletan ezin dugu instalatu ezer ordenagailuetan. Beraz, erabili online doako bertsioa. Igo, prestatu duzun PDF-a. Hemen dago PDF-a. Eta orain, testu kutxak sortzeko, sakatu hemen, form file, eta sortu, edo testu laburra, edo testu luzea. Kasu honetan, testu luzea. Hautatu, eta egin testu kutxa. Hemen erantzuteko. Izena eta gela. Izena eta gela da testu laburra. Sortu, kutxa bat, eta beste kutxa bat, izena eta gela idazteko. Gero nahi baduzu, aldatu tamaina mugitu nahi duzuna. Hemen, adibidez, erantzun zuzena markatzeko, radio sortu behar duzu. Begira. Hemen bat, bikoizteko, hemen beste bat, berriro bikoizteko, hemen beste bat. Eta orain ikusiko dugu desberdintasuna, ze hemen adibidez, zaletasunak markatu behar dute bata edo bestea. Nola? Check box. Bat, bi, eta hiru. Behin eginda, orain, deskargatu PDF editagarri hau. Nola? Sakatu gezi honetan, aukeratu non gorde nahi duzun, eta izendatu. Hemen dago, irekitzen badugu, begira, PDF hau editagarria da. Izena, gela, deskribatu zure burua, eta lehen esan duguna, hautatzeko hiru horietatik bat, zein da erantzun zuzena, berak markatzen du nahi duena. Eta bat baino gehiago ezin da, edo bata edo bestea. Baina zaletasunetan, bai, bi markatzen du, edo bakarrik bat, ikusi duzue lehen egin dugun desberdintasuna, ezta? Horrela, ikasleak egiten du lana erantzuten ditu galderak, baina galderak ukitu gabe. Eskerrik asko, agur!